ikasi dugu merkatuak ezberdintzeko eta sailkatzeko irizpideetako bat merkatuaren hesiak direla. Bideo honetan sakonako sartuko gara merkatuen hesiak aztertzen, bai sarrerakoak eta baita irterakoak ere. Merkatuak sendotuak daudenean, enpresek gogor saiatzen dira lehiakide berriak sar ez daitezen. Geroz eta lehiakortasun txikiagoa, orduan eta lasaiago eta erosoago ekoiztu eta salduko dute enpresek merkatuetan. Lehiakideak merkatuan ez sartzeko sarrera hesiak jartzen dituzte enpresa handiek. Sarrera hesiak enpresa berriak merkatu batean sartzea eragozten edo zailtzen duten faktoreak dira. Normalean, 3 sarrera hesi aurkitzen ditugu merkatu. Lehenengoa, kostu abantaila izango du. Enpresa handi askok haien eskala ekonomikoetaz aprobetxatuz, bai eta urte askotan zehar izandako esperientziarengatik ekoizpen kostuak asko murriztea lortu du. Horrek, salmenta prezioa asko jaistea ere ahalbidetzen du. Prezio murriztuak, erosleek produktu horiek nahiago izatea eragingo du, eta beraz, lehiakideek bi aukera izango dituzte. Edo prezioak jaitsi, lehiatzen jarraitzeko nahiz eta zenbaitetan dirurik ez irabazi. Edo merkatutik atera, prezioak gehiago jaitsi ezin dituztelako. Bigarren sarrera hesia, produktu desberdintzea izango dugu. Askotan, kontsumitzaileak leialak dira zenbait enpresa eta produktuekiko. Desberdintzapena lortzeko, beharrezkoa izango da publizitatean inbertsio handiak egitea. Eta baita, bezeroek berezitasun horretaz ohartzea ere. Coca-Colak adibidez izugarrizko publizitate kanpainak egiten ditu urte askotan zehar lortu dute, leialtasuna ez galtzeko. Azkenik, 3. sarrera hesia kapital inbertsioak izango dira. Zenbait merkatuetan oso inbertsio handiak egin behar dira ekoizpen hasteko. Industria enpresek adibidez, makina astunak edo instalazio espezializatuak erabiltzen dituzte haien ekoizpen prozesuetan. Urte askotan zehar, diru inbertsio handiak egiten dituzte eta gaur egun enpresa berrientzako zaila egiten da horrelako gutxiengo inbertsioak egitea. Horregatik, merkatutik kanpo gelditzen dira. Beste zenbaitetan, enpresek zaila izan duten merkatu batetik ateratzen. Eta zenbaitetan, ekoizten eta saltzen jarraitzen dute nahiz eta dirurik ez irabazi, eta baita galdu ez. Merkatutik irtetzeko hesiak enpresa batek jasan beharko lituzken kostuak dira. Merkatu jakin batetik irteteagatik edo inbertitutakoaren zati bat ez berreskuratzeak sortutako galerengatik. Demagun, zara denda bat tokiz aldatu nahi dutela. Erraxa izango da, denda saltzea eta beste berri bat erostea. Lokalak ez daudelako oso espezializatuak. Baina, imaginatu banaketa enpresa bat daukazuela. Eta merkatuan lehiatzen utzi nahi duzuela. Norri salduko dizkiozue banaketa kamioi guztiak. Zenbait merkatu eta sektorek zaila izaten dute behin hasierako inbertsioak egiten dituztenean lehiatik irtetzea. Ikusten dugunez, beraz, merkatuetan lehiatzen hastea edo merkatuko lehiatik irtetzea ez da erraxa. Lehiakideek ez dituzte nahi enpresa berriak haien sektoretan eta horregatik ahalegin guztiak jartzen dituzte sarrera eta irtera hesiak eraikitzen. Hurrengo bideotan ikasiko dugu lehiaren araberako merkatuen sailkapen sakona, bai eta merkatu mota bakoitzak nola funtzionatzen duen. Horretarako, sailkapen irizpideak argi izan beharko ditu.